Zientzia, teknologia eta berrikuntzaren apostu sendoa egin behar da gaur, egun gizarte lehiakor honetan. Azaroaren 7tik 20ra, zientzia gizarteratzea helburu duten kontaezina ala ekintza eta hainbat eragilek bultzatutako jarduerak garatuko dira zientzia, teknologia eta berrikuntza astean. Tailerrak, jokoak, hitzaldiak, kongresuak, teknologi zentro eta parkeetako ate irekien jardunaldiak eta zientzia ikasleengana hurbiltzeko karpak hiru hiriburuetan.